biziki argia da, jana hitza giltzapeturik dute eta alde guztietarik bai diru laguntzei esker sartua dira ba, informatzeko lana iten duten egituretan. Eta bestetik informatzeko egitura horiek kazetariek ezinbesteko dituzten testigantzak eta ba, blokeaturik dituzte ere presioen gatik aipatu bezala. Beraz, Bretainan gai hori johatu nahi balin bada, ba, baina eko zaila da. Edo azkarra izan behar da eta presioa aurre iteko determinazioa behar duzen.